Matematikako 3. unitatea. Zenbaki osoak. Zenbaki osoak dira. Zenbaki naturalak, 1, 2, 3, 4, positiboak, 0 zenbakia, eta zenbaki negatiboak. Zenbaki positiboak, negatiboak, eta 0 zenbakia. Positiboa denean, plus ikurra jartzea ez da derrigorrezkoa. Negatiboa denean, minus ikurra jartzea, ezinbestekoa da. Zenbaki positiboen inguruan, adibidez horrelako egorritu. Arropa bakeroa 3. solairuan dago. Matematikoki nola esango litzateke? Arropa bakeroa plus 3 solairuan dago. 0 baino handiagoak diren balioak adierazteko. Erabiltzen da. Adibidez, ariketa bat. Zenbaki positiboen bidez, adierazi hauek. 30 gradu daude, plus 30 grado zentigrado daude. Hegazkina, 1500 metroko altueran dago. Hegazkina, 1500, zenbaki jarrita, metro. Plus 1500. Bai? Negatiboen inguruan, enuntziatu bat adidez. Kotxea, 2. sotuan dago. Kotxea, -2 solairuan dago. 0 baino txikiagoak diren balioak adierazteko. Adibidez. Jostailuak 3. sotuan daude. -3. Pixuan daude. Zenbaki osoak, naturalak bezala, ordenatu egin daitezke. 0a eta eskuinaldera positiboak leudeke. Ezkerraldera, negatiboak. Elketa hauetan, hori burutu behar da. 0a jarri, orduan. 0-ren eskuinean, hemen edukiko dugun lehenengoa, plus 5 izango da, plus 6, plus 8, plus 11. Ezkerralderantz, negatiboak. Edukiko dugun lehenengoa ezkerrerantz, -1, -6, -7. Bigarren ariketako A, aurreko ariketa bezalakoa da. Zein dago jatorritik urrutien? Zein dago urrutien? -10 izango da, balio guztien hauertik, urrutien dagoena. Eta gertuen dagoena, -2. Ordenazioa eta konparaketari dagokionez, zenbakiak ordenatu daitezke eta konparatu daitezke. Positiboak 0 baino handiagoak dira denak. Negatiboak 0 baino txikiagoak. Positiboen artean, balio handiena daukana, handiagoa da. Eta negatiboen artean, zenbakia berez, handiena dena, txikiagoa. 0tik urrunago egongo delako. Hori da, txikiagoa. Bai? Beraz. -3 eta -8ren artean, txikiena -8 da. Simbolo hauek gogoratu, 4, hau gaizki dago, 4 handiago -2 izan beharko luke, simboloa alderantziz, -2, -4, baino handiagoa. Bai? Hemen minus bat jarri beharko litzateke ikur hau egokia izateko. 8, -3 baino txikiagoa. -3, -8 baino handiagoa da. Adibidez, Salamancan temperatura -6 grado zentigradokoa, eta Moskun -23 grado zentigradokoa. Zein da temperatura altuagoa? -6 temperatura altuagoa da. Bero gehiago dago -6 gradurekin, -23rekin baino. Zenbaki oso baten aurkakoa eta balio absolutua. Zenbaki baten aurkakoa ikurra aldatuta lortzen da, adibidez. Aurkakoa -3, +3 izango da. Aurkakoa +3, -3. Balio absolutua zenbakia positiboan da. Balio absolutua, birena, bi. -birena, ere bai, bi, +2. +21, 21, +21, -21, +21. Zenbaki osoen eragiten dagoenez, batuketak eta kenketak egiteko horatxa bai jarraituko nituzke. Soberan dauden zeinuak elkartuko ditu. Nola? Plus-minus. Edo minus-plus balin badaukago, minus da. Hau da, zeinuak kontrakoak
balin badira, ezberdinak plus minus edo minus plus, minus. Eta berdinak balin badira, bi positibo edo bi negatibo, positibo bakarra. Bi zenbakik zeinu bera balin badute, batu eta duten zeinua ipini. Zeinu ezberdina balin badute, handienak txikiena egin eta handienaren zeinua ipini. Adibidez, demagun 7 eta 9 zenbakiak ditugula. Hauekin kombinazio ezberdinak eginda, 4 emaitza posible ditu. Biak batuta, 16 lortu dezaket. 16. Eta minus 9 ken 7 eginda, minus 16. Kenketa eginez, aukerak dira 2 eta minus 2 izatea. Positiboan eta negatiboan. Taula honetan argi hau ikusten da. Lehenengo urratsa. Ikurrak soberan leudekenak kendu. Adibidez, lehenengo honetan, kenduko dut 7aren plus ikurra, ze badakigu plus ikurrak ez dela derrigorrezkoa jartzea. Lehenengoa denean, kendu daiteke. Eta gero, 2 plus elkarrekin, araua gogoratuz, 2 ikur berdintugunean, plus bakarra, batuketa. Uan honetan, 7 gehi behatzi daukat, emaitza 16. Bi kasuetan gertatzen da hori, bai? 2 zinu positibo eta 2 zinu negatiborekin, lortzen dudana, bi kasuetan, 7 gehi behatzi da, 16. Bigarren kasu honetan, berriz ere, 7 positiboa da, lehenengo zenbakia da, orduan hemen ez diot jarriko. Bai? Ez hemen, ez honen eraginez. Eta gero, minus gehi, edo gehi minus, bi ikur desberdinek, ikur negatiboa emango didate. 7, ken behatzi. Kasu honetan zer daukat? Zenbaki bat, 7ak aurretik, ikur positiboa dauka. Ez ez diban jarri. Eta behatziak aurretik, ikur negatiboa. Orduan, hau egiteko modurik errexena zein da? Balioz handiena dena, behatzi, ken balioz txikiena dena, 7. Horrek bi ematen du. Eta gero, ikur jarri behar diote emaitzari? Ba, zenbaki handienak, behatziak aurretik daukan ikurra. Negatiboa daukanez, emaitza negatiboa da. Hurrengo adibidean. Minus 7 orain ikurra ez diot kenduko, negatiboa delako lehenengo zenbakia. Baina, bi ikur positibo, positibo ematen du. Eta bi ikur negatibok, positibo ematen du. Oraingoan ere, bi ikur ezberdinak ditut hemen. Negatibo bat, eta positibo bat. Handiena, balioz, behatzi, ken txikiena. 7. Baitza, bida. Eta ze ikur jarri behar diot bi honi? Ba, balio handienak, bederatziak aurretik ikur positiboa daukanez, emaitza ere positiboa izango da. Azkeneko kasuan. Ikur hau, minus hau, mantendu. Minus eta plus. Eta plus eta minus, edozein kasutan, ikur bakarrean. Batzen dira, ikur negatibo batean. Eta orain, bi zenbaki hauek, bai behatzik eta bai 7, aurretik minus daukate. Orduan, bi zenbaki hauek batu egin behar ditut, eta emaitza ez da 15, hemen gaizki dago, 16 baizik. 16 hori, ikur negatiboarekin, biek ikur negatiboa daukatela. Horiek dira, 7 eta 9 zenbakiak batu eta kenduz, ikurrak positibo eta negatiboak izanik beraienak, dauden kombinazio posible guztiak. Adibide honetan. Nola gelituko litzateke hau? 5, hau, ikurra mantendu behar. Orduan, izango da, minus 5. Bi ikur hauek, plus eta minus, minus bakarra izango dira. Eta hauek, plus eta plus, plus. Beraz, gelituko da, minus 5. Ken bi, gehi 10. Minus 5. Ken bi, minus 7. 10, 3. Horrelakoak dira denak. Hauek, antzekoak, baina bi eragigarekin. Hau elituko da 10 gehi 14, hau minus 8 gehi 16, hau adibidez 17 ken 16, emaitza bat, hau 12 gehi 19, 31, vale, holakoak izango dira denak.
Zenbaki osoen batuketa eta kenketa segida bat egiteko, zer jarraitu behar da. Lehenengo aipatu bezala, soberan dago ditugun zeinuak kendu. Eta gero, bi aukera salduko ditut. Lehenengo aukera. Sobran dauden zeinu guztiak kendu ondoren, positiboak direnak, aurretik gehi bat daukatenak, batu. Negatiboak, ikurretatik astu, aurretik negatiboa badaukate, beraien artean batu guztiak, eta gero, positiboak batu ondoren lortu dudan emaitza, ken negatiboak batu ondoren lortu dudan emaitza. Hori da aukera bat. Eta beste aukera bat, ezkerretik eskuinera eragiketak eginez jutea. Banan, ez bagea gai hainbat urrats aldi berean emateko, eta gai balin bagea hainbat urrats aldi berean emateko, hainbat urrats ematez. Adibide honetan, argi ikusten da. Lehenbizi. Ikurrak soberan daudenak kendu. Minus hau mantentzen dut. Plus, minus, minus. Minus, plus, minus. Plus, plus, hemen. Minus, minus, plus. Eta minus eta plus, minus. Orain, lehenengo aukeran. Positiboak batu. Positiboak dira, hauek biak. Bi eta bi. Maitza, lau. Negatiboak batu. Hau, hiru hau, gehi lau hau, gehi bat hau, gehi hiru hau. Hemen du, hiru gehi lau gehi bat, gehi hiru, hamaika. Eta orain, positiboak batuta lortu dudan emaitza, lau, ken, hauek batuta lortu dudana, hamaika. Emaitza, minus zazpi. Eta beste aukera, ezkerretik eskuinera, eragiketak egiten jutea. Minus hiru, ken lau, minus zazpi. Minus zazpi, ken bat, minus sortzi. Sortzi, gehi bi, minus sei. Horrela, emaitzara iritsi. Eragiketa hauetan hori egin behar da, eta nahi dezuten modu erabili. Bena, eskerrean dutena, edo hau. Kortxeteak eta parentesiak ditugunean, aukera bat izango litzateke lehenbizi parentesi barnekoa egitea. Adibidez, hemen dauden eragiketak egin, eta gero bestarekin jarraitzea. Beste aukera bat da, parentesia eragiketak hauek egin gabe kentzea. Nola egin daiteke hori? Egin daiteke, plus bat aurretik balin badauka, barneko ikurrak mantendu. Hau da, hemen, gehi ikurra dago, gehi horren da zaztuko naiz, eta jarriko ditut barnekoek dituzten ikurrak. Zazpi honek ez dauka ezer, orduan ikurrik ez daukanean esan nahi du positiboa dela orduan. Plus zazpi, ken bat dago, ken bat mantentzen dut, ken bat dago, ken bat mantentzen dut. Aurretik, plus ikurra dagoelako. Parentesiaren aurretik, ken bat dagoenean, barneko guztiei ikurrak alatu behar zaizkio parentesiak entzen bai. Hau da. Lau honek aurrean daukan ikurra, ez dauka ezer, beraz, esan nahi du positiboa dela. Parentesiak enduta, ken bihurtzen da. Honek, ken bat dauka. Gehi bat bihurtzen da. Honek gehi bat dauka, ken bat bihurtzen da. Kortxetea balin baditugu, gauza bera da, baina lehenbizi zentratu berria barneko parentesia kentzen, eta barnekoak kenduta daukagunean, kortxetean zentratuko da.